epaiketarekin jarraitzen dute menatzean, auzitegi gorenean, eta atzo akusatuen defentsek eh, haien alegatoak alegatuak aurkeztu ondoren, gaur akusatzaien txanda da, eta aurrena hitza hartzen Javier Zaragoza fiskala izan da. Ark nabarmendu du, ez direlaari ari eh, ideologia bat eh, jazartzen, ideologia independentista jazartzen, baizik eta 2000 ko iraian eta aurrian ba, Katalunian e, gertatu ziren e, gertakari haren esanetan violentoak e, jazartzen baizik. E, gainera, pixkat, e, ba, meno, Zaragozak e, garrantzia kendu dio ba, urriaren batean gertatutako gertakari violento haiei, eta azpi marratu du ba, zauritu bi besterik ez izan, ez? Eta gaineratu du e, gertakari haien, gertakari violento haien E, erantzun kizuna etxela izan Espainiako segurtasun indarrena. Bigarrenik, e, bueno, ba, bigarrena hitza hartzen Fidel Kadena Fiskala izan da, eta hark e, garbi utzi nahi izan du behintzat ba, e, Espainiako Konstituzioak ez duela autodeterminazio eskubidea onartzen, ez? Eta horrek, ba, talke egiten du, atzo, e, Andreu Bande Oriol Junquerasen abokatuak defendatu zuenarekin, ezta. Arke esan zuen nazioartean ez dagoela legerik e, sezesioa debekatzen duena. Fiskalen ondoren estatuko abokatuzaren txanda izango da eta gero herri akusazioak hartuko du hitza. Kontuan hartu behar da herri akusazioa egiten ari dena Vox eskuin muturreko alderdia dela. Nazioarteko prentsa ba nahiko harrituta dago horrekin. Bai estatuko abokatutza, bai box fiskalak orain egiten ari diren bezala, ba atzo akusatuen defentsek egindako alegatoak ba, balio gabetzen saiatuko dira. Atzo defentsek esan zutena izan zen, ba oinarrizko eskubideak urratuak izaten ari direla epaiketa honetan, izaera guztiz politikoa duela epaiketa honek eta gainera kritikatu zuten ba instrukzio fasean ere ba, irregulartasunak e, ugari izan zirela. Matxina dagatik daude auzipetuta hemen akusatuen aulkian eserita dauden amabi agintari subiranistetatik bederatzi eta Dolors Basaren e, abokatuak defendatu zuen ba, matxina da zerbait izatekotan mila bederatzi eta largoita bateko otxaiaren hogeita e, Espainiako militar batzuek emandako estatu kolpea izan zela matxina da. Eta hemendik ez oso urrun, Espainiako Kongresuan, epaik eta bera baldintzatu dezakeen zerbait gertatu daiteke. Izan ere, gaur dira bozkatzekoak pesoek aurkeztutako aurrekontuak, eta azken orduko ez ezean, ez dituzte ba, aurrekontu horiek e, onartuko. Alderdi, Kataluniako alderdi subiran iztek, e, eta RZek, usoko, osoko zuzenketa jarri diete aurrekontu horiei eta beraz litekena da ba aurrekontu horiek aurrera ez ateratzea eta gertatu daiteke Pedro Sánchezek berak ba hauteskundeak iragartzea duela pare bat egun filtrazio bat egontzen eta esan zen hauteskunde horiek ba agian apirilaren 14 deituko zituela horrek esan nahiko luke hauteskundeak egingo lituzketela Oraindik ere epaiketa egiten ari diren bitartean, baina oraindik ezta komeni gauzak aurreratzea, arratsaldean ikusiko dugu ea zer gertatzen den aurrekontuei buruzko bozketarekin.